literatur rola. Nik adibidez, lantokin eta, saiatu naiz euskaraz gehiago egiten bestetan baino, badakiet 365 egunetan egin beharko nukela gauza bera, baina nik uste dut abiapuntu bat dela eta eskemak aldatzeko oso une aproposa eta oso ariketa berezia jende gehienak behintzat uler dezan zertaz ari garen eta inguru erdalduna daukanarentzat euskaraz aritzea izugarria da. Bai, izugarria da. Eta gaina izugarria da jabetzea, konturatzea posible dela. Eta askoz ere gehiago zabaldu dezakegula gure euskararen erabilera. Nik uste dut hori dela oso puntu polita. Nik erabiliet nire buruari beste erronka personal batzuk jartzeko, ez? Adibidez, ni badakit gaztea naizela, euskalduna naizela, eta nire ingurune batzutan, jendeak toka-noka hitz egiten duela, eta nik ez. Eta adibidez, bai jarri dola nire buruari helburu hori, batzuekin, esango nuke, dagokidanekin saiatzea toka-noka hitz egiten. Eta hain egin zaiz, benetan, hain egin zaiz zaila aldaketa hori, ez dut denekin lortu, baina hain egin zaiz zaila, eskala berdinen irudikatzen dela, berez, egunerokan euskaraz hitz egiten ez duen batek, eman behar duen saltoa, ezta? Eta oso interesgarria iruditu zait, bakoitza norberari bere erronka jartzea azkenen. Ni saiatu naiz batez ere lankideekin berez belarri prest direnak edo euskaraz ikasten ari direnak edo ikasi egin dutenan noizbait, haikin euskaraz aritzea. Eta haiekin ez da zaila izan, baina konturatu naiz, banekien ez da, baina benetan egiaztatu dut hori dela nire munduan uneko ez dakit, 10 edo gutxiagoa, ez da, txikiagoa. Eta baina, just nire munduan ere saiatzea hori sartzen eta txapa ikustea eta euskaraldia horrea sartzen, horrea eramaten, eta ez naiz bakarra izan, noski, beste jende askok egin du, batzuk egin dute. Hori ere zeharik eta erronka polita izan da, erronkarik nagusiena da, hor bai, jarraitzea, abenduaren 4etik aurrera, jarraitzea, bai. Nik Tolosan adibidez ikusi dut txapa asko, ilusio handia, eta jende asko benetan saiatzen, ikustezan jendea saiatzen ari zala. Etzan eguneroko euskararen erabilera arrunta. Hor zan beste pausotxo bat. Ez naiz egon denbora guztian kalean, ez da gutxigo ere, baino, dendatan, tabernatan, eta hola kaletan, familik eta hola, ikusi dut hor saiatzen ari zala jendea, arruntatik kanpo beste zerbait egiten. Ohiturak aldatzea ez da erraza, eta agian orain ohitura batzuk aldatu ditugu, baina esan dugu esparru batzutan zailagoa beste batzutan baino, orduan urrats batzuk eman ditugu, eta agian urrats horiek mantendu ezkero, hurrengo euskaraldi batean oinarria beste baldintzateke, ez da? Pauso, bai. Eta orduan... Zabaldu esparruak, ez da? Bai, askotan esaten dugu, ez dela gure erantzunkizuna bestearen hizkuntza, ez dela gure erantzunkizuna, ez da? Baina nik euskaraz egiten baldin badet, inguru bati euskarako ateak zabaltzen ari naiz. Nik gazteleraz egiten baldin badet, ingurukoei erreztasuna ematen ari naiz, gazteleraz egin dezaten, ez da? Nik uste dut, hau bizi izan gehanok, hau bizi izaten jarraitu behar dugu, eta nik egituko nuke hau bizi, eta hau lotxagabe, ez da? Zen eta azkenean hemen behar da, lotxagabe puntu bat, batzuerentzat askatzeko mingaina, eta objektiboki askatzeko, eta beste batzuntzat edozein esparrutan, edozein tokitan, naizta toki oso ezerosoa dirudien, horre, euskaraz hasteko behintzat. Eta nik hau bizi ebe, baina zenbait belarri presti ere, eskatuko nieke lotxa puntua galtzeko. Eta jende guztiarekin posible izan dela nik uste dut frogatu degula, ez da? Baina hain dikan areago joan behar da, eta hoi gauzatu egin behar da erabat. Baina denon kolaborazioa behar da, denona. Hau biziena, belarri prestena, eta hain dikan ez horik eta ez belarri ustez. Ez dutenena. Hori da.